Uda, sasoi zaila izaten da, odolemateei dagokienez, bere egiten dute odolemateek eta garrantzitsua da berriz ere biltegia betetzea. Gaur egun O positibo, O negatibo, A positibo, A negatibo eta B negatibo motako odolen behar berezia dago. Eta horri aurre egiteko horretan, ahalegin horretan dabil Euskadiko odolemaien elkartea. Gurekin dugu Aiala Elorza, Arabako odolemaien elkarteko sustapen arduraduna eta Debagoieneko odolemateak ere kudeatu izan dituena. Arratsaldeon Aiala, ongi etorri. Arratsaldeon bai. Tira, esan dugu, sasoi honetan ohikoa izaten dela biltegia baxuxamar izatea, baina horrekin lotuta bada uste oker bat, maiz, oporretan izandako istripuen ondorioz gertatzen dela, esaten delako, baina hori ez da horrela. Ez, izan dezake bere eragina, baina berez ez da benetako arrazoia da motiboa izaten, ze gertatzen da. Batez ere, saiagoa izaten dela kurtso osoan zehar biltzen diren odol poltsa guzti horiek uda garaian ere biltzea. Begira, guk beti esaten dugu egunero, Euskadi mailan, 500 hor bitartean odol emate behar ditugula. Hau da, 500 pertsona inguru behar ditugu egunero, odol emateko unitate mugikor batera hurbiltzea edo gure puntu finko batera hurbildu daitezela. Hoiek kurtsoan zehar lortzen ditugu? Agian egunero ez, baina gehienetan bai, eta horretan ere horretarako egiten dugu lana, ez? Baina egia da, uda garaian hori askotan ia ezinezkoa bihurtzen dela. Pentsa, gure unitate mugikorrak Euskadi mailan egunero 8 bat unitate mugikor mugitzen ditugu. Uda garaian gutxiago. Alde batetik, batez ere, nun izaten dira unitate mugikor hauek, enpresatan, erakundeetan, unibertsitatean, formakuntza profesionalitateko zentroetan, uda partean, ez daka askotan zentzua handirik leku guzti hauetara jutia. Nora mugitzen gara, auzoetara, hiri handietako auzoetara, edo herrietara. Baina, izan dizan bezala, baita unitate mugikor gutxiago mugitzen ditugu. Jakin da, ere, gure langileak, oporraldia ere dutela, orduan, gure plantillare pixkat bera egiten duela egun horietan, eta horrek esan nahi du, egun uda partean, 400 odol emate lortu beharrean, askotan ere, igual, 250, 300 odol emate, baina beharrak ez dira aldatzen. Ospitaleak egunero irekitzen dituzte haien ateak, egunero egiten dira ebakuntzak, egunero jartzen dira tratamenduak, eta askotan hori odolasari garenean jendeak pentsatzen du, noizbait odola behar baldin badut, noiz izango da, igual istripuren bat baldin badukat, igual zerbait larria baldin badukat, baina ez. Odola egunero erabiltzen da ospitaletan, eta ez bakarrik istripu bat izan duten gaixoentzat edo oso larri dauden gaixoentzat. Badira gaixo asko, haien sendagaia, haien egunerokoa odola izango dela edo odolaren osagairen bat, ez? Eta horiek, adibidez, minbizia dakaten gaixoak, edo anemia dakaten gaixoak, horiek egunero ditugu ospitaletan eta egunero behar dute odola. Egia da baina aurtengo udan, aurreko urteetan baino beherakada azkarragoa izan dela, eta odolematen beharra dagoela gogora ekarri behar izan duzuela, zer gertatu da? Berez, ez dakigu oso ondo zer gertatu den, ze normalean, beti badakigu, uda heltzen danean bere egingo dutela odol emateak. Eta hori jakinda ere, normalean beti maiatzan, ekainean, badakigu, lan handia egin behar dugula, biltegia ondo beteta izateko, uztaila eta abuztura begira jakinda, egon daitekela olako egoera agian komplikatuago bat. Baina aurten egia da, uztailaren 25 arte, zoragarrik egon dela, eta ez da, zeuda lasaia zelan ze ondo da, eta bapatian, 10 bat egunetan, uztailaren 25-etik, eta nik horatzen naiz hori Gasteizko jaiak aste hartze dela, bapatean 10 egunetan, bapatean ikusi genuen hori biltegia usten ari zala oso askar, eta horrela jarraitu ezkero ez ginela helduko abuztuaren bukaerara, ez? Orduan horregaitik aurreratu genuen edo atera ginen komunikabidetara abuztuaren hasieran esanez aizue, kontuz. Ez gaude gaizki, baina joera horrela jarraitu ezkero, hemendik egun gutxi batzuetara, benetan oso gaizki ibiliko gara. Egia da ere, egoera horietan eta beti abisu ematen dugunean, odolemaileak oso askar erantzuten dutela, eta hori oso eskertzekoa da. Ze egoera larri baten aurrean horrelako erantzuna izatea, nolabaiteko lasaitasun ematen dizu. Baina bestalde ere, ez zaigu gustatzen beti ibiltzea estuka, edo beti beharrean eta eskatzen ibiltzea, ez? Horregatik oso importantea da, gogoratzea egunero behar dela odola, eta hori lortzeko daukagun bide bakarra odolemailea diala. Beraz, egunero behar ditugula odolemailea.
Esan duzu oso azkar eta ondo erantzuten dutela odolemaileek halako kasuetan, eta zein da egungo egoera, nola dago biltegia uneotan? Bueno, hobeto dago, eta momentu honetan lasai gaude, zeratik, batez ere badakigulako normalean iraila oso hilabete ona izaten dela, oso ondo egiten dugula lana, bueltatu gara enpresetara, hemen inguruan ere hainbat enpresa bisitatuko ditugu hurrengo egunetan, edo egon izan gara justo egun hauetan, eta hasiko gara ja martxan ere unibertsitatearekin, urriaren lehenengo egunetan Mondragon Unibertsitatean izango gara, eta horrek nolabaiteko lasaitasuna ematen digu. Baina egia da, eta horren harira, azken egun hauetan gertatu izan zaigu gauza txikitxo bat, esate duzula, eta honek nola jarriko gaitu egoera? Begira, oain, azkenengo 28 egunetan, Tarragona inguruan egon baldin bagara, ezin izango dugu odola eman. Ez, esate duzu, baina Tarragona, hemen inguruko jende pila bat hurbiltzen da udaran Tarragonara. Joera handia dago. Bai, eta, karo, horrek esan nahi du, askok eta askok, ohitura dakate oporretatik bueltan, odola ematera hurbildu. Eta justo Tarragonan egon baldin bagara, ezingo dugu. Orduan, norbaitek intentzio hori baldin badauka, eta azken egunetan Tarragonan izan bada, jakin dezala, 28 egun itxaron beharko duela, bueltatu denetik 28 egun. Eta halako ez ustekoak ere sortzen direlako da garrantzitsua zenion moduan, ez hainbeste apuratzea, ez da etxeko lanak aurretik eginda izatea. Bai, baina egia da, askotan ere, ohiturak hartzen ditugula, eta bakoitzak baditu bere ohiturak, eta batzuk baditu ohiturak, ni beti gabonetan, edo ni beti udan bueltan eta banoa, edo ni beti lantegian. Bai, eta askotan asko kostatzen zaigu ohitura haietatik ateatzea, baina, eskertzen da hori, egoera berezi baten aurrean, malgutasun txiki bat izatea ere, eta egokitzea. Odola emateaz ari gara, baina plasma ere behar da, eta azken urteetako aurrerakuntzei esker gainera gero eta gehiago erabiltzen da. Zertarako erabiltzen da, zeintzuk dira erabilera horiek? Plasma, lehenik eta behin igual konbeni da saltzea zer dan plasma. Plasma zer da, berez da odolean dugun likidoa. Gero likido horretan izango ditugu plaketak, ematileak, globulo txuriak, baina berez da hori zelula guzti horiek garraiotzen dituen likidoa. Zer berezitasun dauka likido honek? Likido honetan osagai txiki asko geratzen direla. Proteinak, koagulazio faktoreak, antigorputzak, eta guzti horiek izango dira gero erabili ahal izango ditugunak. Eta nola lortuko ditugu osagai txiki guzti hauek? Biltzen den plasma hori laboratoriora bidaltzen dugu, eta bertan osagai txiki guzti horiek bananduko dira eta sendagai pila bat lortuko ditugu. Adibidez, albumina gibeliko gaitza dakaten gaixoentzat, edo koagulazio faktoreak, edo, esan zen bezala, antigorputzak. Adibidez ere, bere momentuan, goratuko duzu egual, egon zan ebola kasu bat, bakume hori zelan sendatu zuten, horretik ebola izan dako odolemaile batek odola eman zuen, handik ebolari aurre egiteko sortutako antigorputzak hartu, eta gaixo berriari esan dut. Geroz, eta aurrerakuntza gehiago lortzen nahi diala plasmari esker. Eta askotan ere, erabiltzen dira sendagai berri horiek gaixotasun kronikoak dazkaten gaixoentzat. Jakin da, gaixo kroniko horien gaixotasuna kronikoak direla, sendagai hori ere kronikoa bihurtzen da. Hau da, igual gaixotasuna ez du zendatuko, baina bere bizi egoera hobetuko du. Beraz, beharra, noiz bukatuko da? Bukatuko da, esan nahi, betirako iraungo duela bera bizirik dirauen momentuan bintzat, ez? Orduan, horregaitik ere, jakinda, geroz eta erabilera gehiago izango ditugula. Eta hori, denboran ere, luzeak izango direla erabilera horiek, beharra gora ere egiten du. Arrasaten bertan, bada horretarako aukera, 2 urte bira, plasmaferesi programa martxan jarri zenutela, eta gaur egun, ospitalera etortzen zarete, zer moduz? Oso ondo. Egia da, klaro, igual komeni da asaltza ere, ze gehiengo batek, igual jakin badaki zelan da odola ematea, ez? Unitate mugik horrera heldu, eta 20-30 minututan,
prozesu guztia egin dela, berez poltza, odol poltza betetzeko, 7-10 minutu baino ez dira behar, bai, nahiko prozesu erraza eta azkarra izanen da, ez? Plasma ematen dugunean, bueno, hori pixkat aldatu egiten da, nik ez dut esango zailagoa denik, porque ez dut uste berez zailagoa denik, baina bai luzeagoa dela. Bale, kasu honetan, karo, guk beti odola ematen dugunean, gaixoek hartzen duten odola, berez ez dute zuk emandako odol hori tal kual hartuko. Odol hori laboratoriora helduko da, bertan banandu egingo dira, hau da, osagai ezberdinak lortuko ditugu, alde batetik plaketak, bestetik globulo gorriak eta azkenik plasma, eta osagai bakoitza gaixo ezberdin bati jarriko zaio edo emango zaio bere gaixotasunaren arabera. Hau da, odol emate bakar batekin, 3 gaixo laguntzeko aukera izango dugu. Plasma bakarrik ematen baldin badugu, bai, egiten duguna da, odola eman da gero egiten den prozesu hori, banatze prozesu hori, plasma ematen gauden momentuan bertan egingo da. Hau da, odol emailea makina batera konektatuko dugu, eta prozesuan bertan makinak banandu egingo ditu osagai ezberdinak. Plasmarekin geratuko da, eta gainontzeko osagaiak berriro ere odol emaileari bueltatuko dizkio. Honi esker zer lortzen dugu, aldi batetik, lortzen dugun plasma kantitatea handitzea, bale? Eta bestetik, gainontzeko osagaiak bueltatu dizkiogunez, odol emate batetik edo plasma emate batetik bestera ez du hainbeste denbora itxaron behar. Hilabetero eman dezake plasma emaile horrek, bale? Orduan, kantitatea handitu eta gainera ere, maiztasuna ere handitu egiten dugu. Eta pozik zaudete, ez da? Arrasaten izaten zabiltzaten erantzunarekin. Bai, egia esan, normalean prozesu hauek jakinda makina berezi bat behar dugula eta puntu finkoetan egiten ditugu, bai Gasteizen, bai Donostin edo Galdakaon, transfusiotak izagunen Euskal Zentroan, ez? Baina ikusi genuen, inguru hontan, Debagoiena inguruan, benetako eskaintza bat zegoela, emaileak hemen zeudela, eta hauain arte batzuk Gasteizera hurbiltzen zirela, beste batzuk igual Donostira egiten zutela bidaia, eta esfortzua oso handia zela haien partetik ere. Eta esan genuen, igual konbeni da esfortzua guk egitea. Eta orduan, hasi ginen pixkanaka, hasiera baten goratzen ez, deitzen genituela emaile hauek Zelanda liburutegian, Arrasaten dagoen kulturaten hori da, bertan biltzen genituen, gainera egiten genuen guk deitzen duguna odola emate mistoa. Osea, ara heltzen ziren bai odola ematera zijoazen emaileak eta baita plasma emaileak. Batez ere, odola emaileak ere ikusteko eta askotan, ez jakintasunaren aurrean, igual ez duzu aurrera pausua ematen, ez? Eta ikusi genuen, erantzuna oso askarra izan zela, eta gaur egun ja, hilabetero egoten gara Arrasateko ospitalean, hilabetero bigarren eta laugarren asteartean. Plasma emaile kopuru jatorra daukagu, handitu ere egin daiteke, eta handitzen doan heinean ere, gu ere egun gehiago etorriko gara. Horretarako txanda hartu behar daudez. Bai, horretarako bai, esan dizuan bezala, makina berezi bat behar dugu, eta prozesua pixka luzeagoa izaten da. Makinan konektatuta plasma emailea gutxi gora bera, 30-45 minutu pasatuko ditu. Hori da, aldiz, odola emateari dagokionez, herri biltzen den unitate mugikorretan eman daiteke, eta horretarako ez dago aldez aurretik itzordurik hartu beharrik. Odola emaile oro izan daiteke plasma emaile, zeintzu dira baterako eta besterako baldintzak? Berez, baldintzak berdinak dira, eta aurretik beteko den galdetegia ere berdina da, baita esklusioak ere. Egon daiteken ezberdintasun bakarra da emailearen zainak egokiak diren edo ez. Normalean, odola emateko jakinda 7-10 minututan poltza bete dugula, nahiz eta zaina oso handia ez izan, prozesua lasaitasun ezein daiteke. Baina plasma emateko jakinda hori, denbora losatu egiten dela, zainak pixkat lodiagoak izan behar dira. Eta, dena den hori, inork ez dadila hasi bere besoa begiratzen, horretarako ere erizainak egingo dutela hori, eta haiek esango dute, zure kasuan bai, zain egokiak dituzu, edo zure kasuan ez jarraiko dola ematen, eta ez dago bestelako problemarik. Eta gainontzean, baldintzak izango lirateke, 18 eta 60 urte bitarteko izatea, 50 kilo baino gehiagoko pisua, eta baraurik ez joatea, hori ere garrantzitsua. Hori da. Tira, esan dugu lehen, ez da nola urtengo udan, egoera ikusirik deialdi berezi egin behar izan duzuela, eta justu horren arira, odol emateak sustatzeko webgune eta app berriak jarri bituzue martxan, zer aurkituko dute bertan, erabiltzaileek? Informazio asko, baina nik uste haientzat interesgarriena
beti izango dutela aukera jakiteko nun izango garen hurrengo egunetan, badago agenda bat, edo egutegi bat, non egunero eguna sakatuz, bertan ikusi dezakegu egun bakoitzean zein herrietan izango garen, hori alde batetik. Ze informazio gehiago dago, orain azaldutako guzti hau adibidez plasmaren inguruan, informazio guzti hori hor ere eskura izango dute. Eta gero, niri oso interesgarria iruditzen zaidana, badago beste atal bat, dana aria pribada eta bertan gure sartu ahal izango gara, nola osakidetzara sartzen garen bezala, bai, BAC-Q-arekin, gure klabea sartuko dugu, eta hor sartuta ze ikusiko dugu gure odol emaile perfil guztia. Zenbat odol emate egin ditugun, non egin ditugun odol emate horiek, noiz izan da gure azken odol ematea, noiz eman dezakegu berriz odola, berez non konbokatuko gaituzte, eta hori ere aldatu dezakegu, nahiko ondo dago. Ziur ez dakitzuk esagutzen duen, baina karpeta de salud osakidetzako hori oso antzekoa. Tira, hori ere esan da, gogoratuko diegu gure ikusentzulei, plasmaren kasuan hilabeteko 2. eta 4. astearteetan izaten dela, beraz, hilaren 24an izango da hurrengo hitzordua, odola emateko datozen egunetan, noiz eta non? Adibidez, Arrasaten beti, hilabetero azken ostegunean arratzaldez Laubide plazan. Gero, oain urrian izango gara Aretxabaletan, eta hurrengo hilabetean azaroan tokatzen zaigu Eskoitzan. Egunako haindik zehaztuta uste ez daudela, baina odol emaileak bakite aurretik ere kartelak ikusiko dituzte, guk mesua bidaliko diogu, egia da baditugula bolondresak eta laguntzaileak inguruko herrietan lan oso nahiten dutenak, kartela jarte dituztenak sare sozialetan mugitzen dutenak, eta horri esker fijonago danak enteratuko diala. Tira, Aiara Elorza, Arabako odol emaileen elkarteko sustapen arduraduna, eskertzen dizugu bisita. Eskerrik asko zuei. Hurrengo batera arte. Bai.